Ongi etorriak, Oizmendiko basen behin saiora, ze modu zaudete? Aizue, irakurtzen ari nintzen oso ipuin polita. Entzun nahi duzue? Gaurko ipuina, dragoi bat printzesarentzat. Badoa! Printzesa honen istorioa oso leku urrun baten gertatu zen, orain dela ez hainbeste denbora. Printzesa hau jaio berria zen, eta bere aita erregea eta bere ama erregina posik zeuden. Aspaldi itxaroten zuten printzesa zen hura. Eta aizue, badakizue, printzesa baten etorkizuna ona izateko, maitagarriek esan behar diotela zein izango den bere etorkizuna. Eta kasu honetan, erregeak behar zuen maitagarri ona eta maitagarri txarra. Baina gaur egun ez dago hainbeste maitagarririk, izan ere ez dago maitagarririk. Garai batean edonon topatu genuke maitagarri bat, sukaldean, komunean, egongelan, edonon, edozein lekutan, baina gaur egun erregeak iragarkiak ipini zituen. Maitagarriak behar ditugu gure printzesaren etorkizuna, esateko maitagarriak behar ditugu. Eta azkenean, eta asko kostata, 2 maitagarri agertu ziren. Ez dakigu onak ala gaiztoak ziren, baina batek gaiztoarena egin behar zuen, eta besteak onarena. Eta printzesaren etorkizuna asmatu behar zuten. Eta han jarrita erregeak, beraren lekuan jesarrita, beraren jesarlekuetan jesarrita. Eta printzesa hor, polita. Eta orduan, gaiztoarena egiten zuen maitagarria agertu zen. Printzesa hau, dragoi batek bahituko du. Eta dorre batera eramango du. Eta ezin izango da irten. Esan zuten denek, ai. Aizue, maitagarri onaren txanda zen, baina maitagarri ona nahiko zaharra zen eta ez zuen oso ondo entzuten. Zure txanda, esaten zion besteak. Nire txanda, orduan printze bat etorriko da eta salbatuko du. Aizue, ez zuen ezer entzun, baina hori izan zuen. Alde batetik, dragoi bat etorri behar zala, printzesa bahitzera, eta beste alde batetik, salbatzera, printze bat etorri behar zela. Urteak aurrera joan ziren, urteak joan, urteak etorri, urteak etorri, eta printzesa nagusia egin zen. 15 urterekin, erregeak esan zuen, bueno, ia noiz datorren dragoia, nire printzesa eskondu alizateko, printzearekin dragoia etorri behar da. Baina izue, gaur egun ja ez dago dragoirik, ez badago maitagarririk, zelan egongo dira dragoiak, eta ezen dragoirik etortzen, eta urteak joan, urteak etorri, eta dragoia aurkeztu bez. Ene, zer egingo dugu, zer egin behar dugu? Eta orduan, bateri bururatu zitzaion. Aizue, gaur egun robotak ugariak dira. Ze iruditzen zaizue dragoi robota egiten badugu? Dragoi robota? Norbaitek daki zelan egiten dan dragoi robota? Bai, nik esan zuen batek. Nik badakit web orri bat dagoela, eskatzen dozuna
dragoi robota eta bidaltzen dizutela. Benetan, eta bai, eskatu egin zuten. Eta handik egun gutxitara, antze zeukaten dragoi robota egiteko, konstruitzeko, pieza guztiak. Eta herri osoa, herri osoak maite zuen printzesa, herri osoak eraiki zuen dragoi robota. Boa, zenolako dragoi robota, zenolako dragoia, izugarria zan, erraldoia, handia, baina oso ona. Begira, bera bakarrik mugitzen zen. Platerrak garbitzen zituen, harrikoa egiten zuen, dena txukun uzten zuen, gainera jolasak zituen, bideojoko bat izango balitz moduan, telebista eta, azken modako dragoia zen hura. Herri osoa zegoen dragoi horrekin maite minduta. Eta printzesa, baina ez nau baitu behar printzea etortzeko nire bila, ai, egia da. Aizue, eta baitu egin zuen, baina oso normala zen, noizbehinka, printzesa dragoiaren gainean igotzea paseo bat emotera. Eta aizue, badakizue zer gustatzen zitzaion dragoiari? Gitarra jotzea. Eta horrezagaitik kontzertuak ematen zituen. Pozarren bizi ziren herri horretan, inoiz baino zoriontsuago. Denek zeuden zoriontsu, ze baten batek zeo zer behar bazuen, dragoiak lortu egiten zuen. Orduan, ondoko herriko erregeak entzun zuen, printzesa bahituta zegoela eta printze bat behar zuela, printzesa salbatzeko. Eta bere semea bidali zuen. Bere semea oso azkarra ez zen. Jatorra bai, baina oso azkarra ez zen. Printze, joan zaitez printzesaren gana, eta orduan printzesa salbatzen dozunean, etorri. Bole. Eta ara joan zen, armadura jantzi, eskudo hartu, espata hartu, eta kaskoa ipini, eta ara joan zen, printzesa salbatzera, ona nator, printzesa salbatzera, eta ni, hile egingo dut dragoia. Dragoia hile egingo duela, baina. Inork ez zuen ezer ulertzen, baina zer gaitik hile egingo dozu dragoia. Printzesa baitu duelako, ezta? Ez, dragoiak esan zuen, aizu, a ber. Robot dragoia naiz, eta zu espata horrekin ez nauzu hilko. Begira, nahi baduzu, sakean jolastuko gara, eta sakean irabazten bazan nauzu, zer? Orduan emango dizut printzesa. Sakean, Bale, ni ez naiz txarra sakean. Eta sakean aritu ziren. Hasieran pare-parean zeuden. Baina gero emozio pizka bat emoteko dragoiak itzi zion irabazten. Han, bera pozarren, berera naiz, nik irabaziko dut, Baina dragoia nekatu zenean, pim pam pup, pieza guztiak jan, eta dragoiak irabazi zuen. Ezin izango dut printzesa salbatu. Baina lasai, denek esan zioten, lasai egoteko, ez zela ezer gertatzen. Eta gau horretan zegoen jaira gonbidatu zuten. Printzea oso ondo pasatu zuen, eta erabaki zuen herri hartan bizitzera gelditzea. Erregina goiz batean esnatu eta printzesaren gelara joan zen, baina han ez zegoen printzesa. Gelatik bilatu eta ez zegoen printzesa. Jauregi osotik bilatu, baina printzesa ezen inondik agertzen. Lorategira irten, baina printzesa ez zegoen handik. Aizue, orduan topatu zuen printzesak idatzitako
nota bat. Berton jartzen zuen printzesa mundua ezagutzera joaten zala. Bera bakarrik. Eta urte batzuen buruan agian bueltatuko zala. Eta handik aurrera denek bizi izan ziren pozarren, printzesa mundutik ibiltzen, mundua ezagutzen, printzea herri hartan pasatu zuen bere bizitza osoa eta herriko jende guztia pozarren, dragoi polit eta jakintsu horrekin. Gustatu zaizue ipuina? Oi, ze ondo, zuek bebai nahi duzue olako dragoia, ezta? Bai, nik ere olako dragoia nahi dut. Dragoi, gauza guztiak egiten dituen dragoi polit-polita. Aizue, bueno, oso ondo, gaurko amaitu da ipuina, baina badakizue, astero hemen Oizmendi Telebistan, eta nahi duzuenean, Oizmendiko web horrian. Eta nola ez, nahi baduzue zuentzako ipuina kontatzea, eskatu, eta nik kontatuko dizuet. Agur! Bizkaiko Foru Aldundiak babestutako hedabidea.